Eta gainera Gasteiz irabazi dugu, eta gainera Gipuzkoa irabazi dugu. Eta gainera aipatu dizuet kanpainan zehar. Iruñan eta Donostin puntu eskas batetara gelituko era. Eta horrek esan nahi du, Ezker Independentista eta EH Bildu ziklo politiko berri bat inauguratu duela Euskal Herrian, eta pres gaudela herri hau gobernatzeko. Gaur berriro ere hori argi frogatu da. Eta zer esanik ez? Zenbat herrietan ari dira gaur gau magikoa ospatzen, soraluztar bat ikusten dut hor, gehiengo absolutoa, Tolosa, Lekeitio, Durango, Galdakao, Gernika, Agurain, Arrasate, Tafalla, Oion, Oion, Lekunberri, Eskoriatza, Bergara, Arrasate, Pasaia, Durango, lehen indar politikoa gera.